niretzat jaiak dira. Ondo pasatzea. Dantzatzea. Niretzako jaiak dira. Dantzatzea. Abestea. Eta baita ere ligatzea. Eta bere da. Baina jaiak, ez dira? Ez da akostatzea. Ez da lerdetxoa izatea. Eta ez da molestatzea. Baina jaietan egotea ez da? Ez da bortxatzea. Gure jaietan, erasotzaile sexistek ez daukate lekurik. Pertsona guztientzako jai seguruen alde. Nafarroa jaia da. Stop erasotzaileak. Stop erasotzailea. Stop erasotzaileak. Stop erasotzaileak. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.